Kaixo, bideogide honetan ikusiko dugu karbonio posta zerbitzuko, posta eta lankidetzarako zerbitzuko ezarpenetako atala. Lehenengo ezarpenetako bideogide honetan, bi egongo direlako, gero bestatingo dugu. Hasiko gara pixkat, ez erabat sakonki, baina oinarrizko aukerak zeintzu dien ikusten. Orduan behin karbonioa sartze gela, hemen dazkeu ezkerreko zutabe honetan aukera desberdinek, eta hemen beran daukezue ezarpenak izeneko aukera. Hor klikatu eta irekiko zaizkizue aukera desberdinek. Hemen ezarpenak, eta dauzkezue hemendik hasi, ajustes generales, cuentas, mails, calendarios, contactos, eta gero autentikatzeko aukera desberdinek. Esan bezala horreko bideotan, bideogide honetan erderaz daude, eta saiatuko gea bere denbora emango, baina saiatuko gea softwarea euskeratzen. Orduan, hasiko gea oinarrizko ezarpenakin, orduan lehenengo izangoa, behin ezarpeneta jundakon, hemen klikatu izkioz, ezarpen orokorrak izeneko atal hau. Itxuran ikuspuntutiken egokina izango zue, dispositiboen arabera beak erabakitzea letraren tamainoa. Dispositibo txikigoa, tamaino gala ondixigoa, edo beak erabakiko zein dan txukunena. Posible zuek zehaztea tamainoa zein izangoan behai utzi horrez, baina aukera horrela utzi eta listo. Beste aukera izango litzeke, aktibatzea ilunpen ikusteko modue aukeratzea ez aukeratzea. Ne jarriko desaktibado. Eta listo. Aukeratuko nuke aktibado, gero ilun behin gordetakon, gorde daukezu hemen aukeran, eskubitan, hor daukezu gordetzeko aukera, azalduko litzaiteke iluntasuneko aukerakin. Ilun, modo oskuro. Kenduko, zen uste txukunagoa dela irakurtzeko eta erresagoa da irakurtzeko modu argin. Gero daukezu baita ere hizkuntzarena, hemen jarriko du euskerarena, esan bezala, eta gure zona, ordutegi zona, beste aukera bat jartzeko jarreta da, eta hau xora utzi eta listo. Erantzun automatikoak. Adibidez, beste aukera honetan, beste multzo honetan, haien imaginatu, aste bat, baimen bat, edo zerbait dauketela, edo kanpon naula, bilera bat, edo ez dakit, azerria jo naizela zerbait eta haien interesatzea izue erantzun automatikok bialtzea. Norbaitek bialdu izkioz, erantzun automatikok bialtzea esan ez, kanpo nago eta ikastetxera iritsi bezain pronto erantzungo dizut zure mezue, horrelako zerbait jartzea dakegu. Orduan, guain dau jarritan no enviar respuestas automáticas, hau salbuespenekoa danez, posible izango genuke enviar respuestas automáticas jartzea, hemen dagokion testue jartzea, eta aukeratu dezaket ze periodotan hemen, noiztik noa eta ze hortatik zordua dan bidalketa hau egiteko erantzun automatiko bidaltzeko tartea, izan astebete, o astebukera, o dana dala. Kendukoet, no enviar respuestas automáticas utzikoet. Eta gero, nazkenik, bilaketak egiteakon, basatu nada eta normala da, bilaketak spam karpetan bilatzeko, arakatzeko, bilaketak egiteakon, baita ere ezabatutako elementutan, eta partekatutako karpetatan. Importantea da, hiruek aktibatuak itzeko bilaketak leku guztan egin alizateko. Eta azkenik, aplikazioen bertsioa zarrez, baina, kuotas de espazio, zenbat nahi zen okupatzen, lehen zinbran hor goran azaltzea egun, guain hemen karbonion hemen beran azaltzea egu, zarpenetan, zenbat nahi zen, zenbateko kuota, disko kuota nahi zen okupatzen ere posta zerbitzuarekin. Ez dakit aldaketekin eten, aktibatu zait, gordekoet. Hau izango litzake ajuste zarpen orokorrak. Salto ingoitut urrungo biak, bai kontuak eta bai mezuak, ze hau beste bideogida baten azaldukoet, eta guazen egutegira. Egutegiran baita ere, badakizu egutegi bat ikus dezakedala hilabete itxurakin, astea, dia, beak jarrita dakeu defektuz, lehen etxik gisa, aste gorrie, aste lehentik ostialeko zeakin, orduan lehenengo gune da astelena. Eta, ben checkbox batzuk, gure hitzordu bat, kalendarioa hitzordu bat iristen zaigunen, kalendarioa gehitzeko, eta baita ere, baztertutako zeake erakusteko.
hemen beste aukera honetan izateguna da, mezu bat iriz zeitenen gonbidapen batekin eta onartzetenen mezu hoi borratzeko. Nahiko banuke gonbidapenak baita ere beste posta kontu batea bidali, hemen daukuzue posta zeak kontu hoi jartzeko, eta gero rekordatoriok batzutan bizkat molestok izatei, baina nahiko bazenueke zuek ahaztu ditez eskizuelako bilerak edo ne bali mazue, sistemak posibila da 5 minutu lehenago, 10 minutu lehenago bilerak gogoraztea, bale? Atzeatako bilerak bai, edo soinu batekin, soinua iruditzen bazaizu baita ere bizkat molestoak kendu eta listo, bale? Hemen nondik aste gorrie zer bezala ulertze den, astelehenetik ostiralea, ordutegi ere jarri dezakeu, habitual, behantzako da goizeko 8:00 arratsaldeko 5:00, baina personalizatzea de badau, bai? Kalendario lehenetxea bat baino gehiago eduki dezake dalako, bai? Hemen dauzken ere egutegi desberdinek, beak oinarri lehenetxi gisa dakarkien kalendarioa izango genuke, hori onartu eta listo. Hemen azpindazkeon beste aukerak, aurreako ezarpen bideo baten ikusiko ditu, bale? Eta goazen beste 3. aukera honetan, kontaktotakoa, eta esateguna da kontakto berrik baita ere gehitzeko, hemen badakizuek kontakton pestaina honetan, sartuko gea. Dazkeola kontakto respondidos izeneko karpeta bat, nik erabilitu dan kontaktok, bertan azaltzeizkit, ez dauk izan berrik ikastetxeko, erantzun ditudanak, bai? Horrea gehitzeko, kontakto sortan, eta esateitena da bilaketak egiterakoan global address list hortatik, hau da, lista global de direkziones hortan bilatzeko. Orduan, horiek izango lieke pixkat oinarrizko ezarpena gure karbonio posta zerbitzue erabiltzen haste geaneko.